lau abeslari, bi abeslari iparraldekoak eta beste bi hemen, pixka bat gu veteranoak Ramunekin eta beste bi oso gazteak eta talentutsuak ere bai. Eta egia esana, memento batean Xabier Lete nelagunaekin mintzatu egin nuen biok, eta azken poesia bilduma egin zuelarik, berak esan zaitan, agian musikatuko dituk, hoitaik zonbait, egun batez, eta holako testigo bat pasatu zaitan, hola, diskidantzaz, Eta hori entzun eta hasi nintzen pixka bat, pentsatuz hori ere gauza ederra izaten altzela, eta kantu zumait idatzi ditut haren poesiarekin, beraz kantu berriak, eta hola abiatu da gure afera. Gero bakarka emateko ez dut sendizen nahiko indar edo nahiko gogo, eta pentsatu dut hobezela gauza horren eramatea beste bi edo hiru abeslariekin, eta orkestra hon batekin. Hola, emaiten dugu barrietate gehiago, indar gehiago uste dut, eta beraz hola pozik gara. Xabierren letra emankorra dela beti eta azken bilduma hortan bada altxor hainitz, eta beraz izan da horre bat alde batetik niretzat, plazer bat ere bai, eta niretzat izan da fagorre bat ere, olako abeslariek onar dezaten kantore abestioien ematea. Egia esan hori gauza garrantzitsua da guretzat, ez badugu publikoa ikusten gure ofizioa galtzetan da, eta beti espero dugu publikoa izanen dugula ere gurekin. Hala gertatzen da, ez da beti gure lehen helburua. Bistan dena, ez bada publikik, ez da kantaldirik, ez da abeslaririk, baina ez dugu beti pentsatu behar dugula egin gauzak bakarrik publikoari kausitzeko. Gaurkoan Magali Zubilagak ezin izan dut horri, eta lehen ere egon izan du nahi zolako, onsantiaren kanta kontan, utzune hori betetzen edo nolabait, orduan, talde ezaguna dut, eta kantuak neuk azken bolada hontan eskuartan dabiltzketen kantuak dira, eta beraiekin ere bai hemen edo bai sortuko dira besteak, beste emanaldi hortan eginak. Euskal kantutegia, anitza, denetik entzungo da, bai iparraldeko doinuak, bai hegoaldekoak, eta gero baita ere kanpoko doinu batzuk ere bai, doinu irlandarrak edo, denetik pixkat, musika agradablea, edo zeinentzako modukoa, entzun erraza.